Bueno, lehenik eta behin garrantzitsua da hizkuntzaren egoera, ze aukerak ditugun, familia hizkuntzari buruz hitz egiterakoan, kontuan izatea, euskara hizkuntza minoritario bat dela. Yo soy viuda, he nacido en Marruecos, soy de Marruecos. Vine aquí con 8 años con mis padres. Al principio, no tuve los 2 primeros años que estuve aquí, no tuve mucho contacto con el euskera porque hice modelo A. Irutzen zaigu edo gure ikerketetan ez bakarrik familiekin edo gurasoekin egin ditugun ikerketetan, ere nerabekin edo egin ditugun ikerketetan ikusi dugu kontzeptu bat edo kontu bat interesgarria dela babesgunearena. Nolabait minoritarioa esaten dugunean, esan nahi du minorizazio prozesu baten ondoren, gaur egungo zati handi batek hizkuntza ez du menderatzen, euskera ez du menderatzen. Y después de 2 años en modelo A, luego fui a una ikastola y estuve en modelo D y como me pintaban el euskera no fue para tanto, para mí como que es muy difícil. Y estuve 2 años y no tuve ningún problema con el euskera. Babesguneak azkenen dira espazioak, izan daitezke espazio fisikoak, espazio temporalak, izan daitezke taldeak, sare batzuk, pertsona sare batzuk, non euskeraz egitea espero den. Esate baterako Gasteizen, 10 lagunetik 3 euskaraz badaki, beste batek euskara ulertzen du, baina gainontzekoak ez dira gai euskaraz hitz egiteko, eta hori da, Gasteizen dugun errealitatea. Luego al ir a la ESO, me recomendaron que lo hiciese en castellano porque si lo hacía en euskera no iba a poder. Minorizazio prozesu batean dagoen hizkuntza, nolabait hizkuntza hori presentzia emateko eta indartzeko, beharrezkoa da jarrera kontziente bat eta portaera aktibo bat. Espazio hauek ikuste ditugu oso garrantzitsua diala, bai espazio ez formaletan, hau da, pixkat antolatua dian, extraeskolarrekin lotutako espazioetan, baina baita ere espazio informaletan. Izan daiteke, hori, parkean elkartzen dian guraso eta seme-alaben artean ere, horako babesguneak sortzea eta nolabait hor parte hartzen duten artean negoziatzea, edo hitz egitea, hor espazioien baldintzak interesgarria iruditzen zaigu dala. Diglosia eskoletara llegatu da, kalean zer esanik ez, diglosia goera batean, hizkuntza nagusia gero eta nagusiago da, eta horrek baldintzatzen du ume askoren ibilbide akademikoa eta ondorioz beraien integrazioa gizartean. Euskeraz aritzea beste hizkuntza, edozein hizkuntza bezelan, euskeraz etengabe aritzeak ematen digu gaitasun bat. Badugu euskeraz egiten etengabe, gaitasun hori ere kamustu egiten da. Orduan, importantea dela hori adieraztea. Ume horiek daukaten aukera bakarra euskara erabiltzeko da eskola edo aisialdia. Eremu informala edo eremu ez formala, neurri batean antolatua dena, oso garrantzitsua da hor ere jarraipena ematea euskarari eskolatik haratago eta ekintza ez formalak antolatzea modu erakargarri batean. Eta esango nuke helduentzat ere garrantzitsua dela aisialdi hori euskaraz egitea, bai gainontzeko helduei begira eta bai beraien seme-alabek ere ikusteko aipatutakoa, ez? Euskara ez dela eskola eta familia batzutan gertatzen den zerbait bakarrik. Espazio hauek dituzten bi ezaugarri nagusiak izango lirateke alde batetik ardura, hau da, bertan parte hartzen duten ardura bat hartzen dugu, edo nolabait euskararekiko kasu honetan ardura bat hartzen dugu, saiatuko gea gure gaitasunen arabera ahalik eta gehien euskaraz egitea, baina era berean ere konfiantzazkoa eta onarpen espazioak izan behar dute. Hau da, ez da zuzenduko edo ez da epaituko norbaitek euskaraz
ez modu zuzen batean hitz egiten duelako, edo akatsak egiten ditulako, edo tarteka gaztelania sartu behar duelako, hori, erosogo sentitzeko. Por eso hablo de que, o sea, que yo mis hijas quiero que el euskera, que lo sientan también que es de su identidad, porque han nacido aquí y son euskaldunak, o sea, que no solo el euskera es del autóctono, el vasco, o sea, que ellas también se sientan parte del euskera. Gure ikerketan, egin dugun ikerketan Bilbon, ikusi dugu familiek duten ahalmen hori eta hainbat bide edo estrategia erabiltzen direnean, benetan eraginkorra direla seme-alabek euskararekiko duten bizipena eta duten jarreraren eta baita hizkuntza praktika erabileraren aurrean, ez? Guretzat bere eskubidea da. Osea, ez bakarrik identitatea, bere eskubidea da. Eta horretarako behar dute esparru guztietan euskaraz egitea. Eta estrategioiek nolakoak izan daitezke? Ikusi dugu maila ezberdinetan, nagusia jakina etxean euskarari presentzia ematea, aldan neurrian hitz egitea, bi gurasoak euskaraz badakite, eta bietako batek ez badaki, beti ere jarrera baikorra erakustea eta hizkuntzari leku goxo bat ematea familian, ez? Uste dut askotan aurre iritzietatik jokatzen dugula asko, komplejos jokatzen dugula asko euskaldunok, gaia saiestu egiten dugu gurasoen artean, uste dugu ez dutela euskaraz hitz egiten eta gero handik urte bira kontuatzen gara ara, euskaraz badaki edo ulertzen du. Sikiera eta uste dut horri ere buelta bat eman behar digula eta gaiari heldu behar digula konplexurik gabe. Eta batez ere, aipatu den moduan, modu integralean. Bestela ez dugu lortuko. Hau da, eskolak egin behar du bere lana, aisialdian, aisialdiko eragileak egin behar dute beraien lana, eta gurasoak egin behar dugu gure lana. Edo modu kolektiboan egiten diogu aurre honi, edo ez diogu bueltarik emango.